Euskal Herria Bildu gonbidapen bat luzatu nahi dio Euskal Herritar guztiei, datorren larun batean egingo den manifestazio nazionalean parte hartzeko. Arrazoi asko daude halako manifestazio batean parte hartzeko. Baina nik uste dut gaur gogoratzea eta gogoratzea merezi duela atzo urra honditan ikusitako saioa. Han ikusi genituen gure umeak, han ikusi genituen gure senideak, han ikusi genituen gure presoak eta han ikusi genituen kartzelak. Eta guk uste dugu garaia dela sufrikario horri amaiera emateko. Guk uste dugu herri honetan umeak, motxilak, aurparketara eramateko, ero jolastera eramateko erabili behar dituztela. Guk uste dugu senideak bere sendi presoak etxean euki behar dituztela. Eta beraz uste dugu Euskal Herriak merezi duela eta eskubidea duela preso politikorik gabeko herria izatera. Horregatik, dei bat egiten dut eta deia luzatzen du Euskal Herria Bilduk milaka eta milaka pertsonek Bilbon hori aldarrikatzeko.